txartero nola guztiok, hemen egin degun topo, naiz eta ibarigo ditugun laban kaluze egun poto. Badakigu bai, eskera egania, Silveira Julio Soto, ea gutxinez bertso aldien, zuen guztien gustoko. Ea gutxinez bertso aldien, zuen guztion gustoko. Bertara ondo pa
pasatzen saiatuko naiz, ondo pasatzerik bada, ea saioa gaur hartzen digun, egundoko abia da, taola garaiz iristen naizen ondorena non.